Egunon, guztioi, mila esker, ona urreratzearen, Euskaltzaindiaren izenean eta Euskaltzainen izenean. Guretzat guztiz pozgarria da, gaur Asun Garikano 75 Euskaltzain osoa aldarrikatzea, izendatu izan zanetik gurekin lanean baitago, gaur hola aldarrikatuko dugu, eta aldarrikatze hori izango da gizartearen, jendartearen aurrean, eta aldarrikatze horren bitartez zue guztiok izango zarete lekukoak. Nola hartu dugun Euskaltzaindiaren baitan, uste dugulako Euskaltzaindiaren baitan oroar Euskaltzaindiarentzat eta askoz lehenago euskararentzat eta euskal kulturarentzat egin dituen lanak eta merezimenduak eta egingo dituen horrelakoak aintzat eta kontuan harturik. Eskerrik asko, egunon eta ongi etorriak ekitaldi honetara etortzeagatik. Gasteizko alkate naizen aldetik ohore handia da niretzat Asun Garikano hizkuntzalaria Euskaltzaindian sartzeko hitzaldia hartzea gaur hemen Goiuri jauregian. Euskaltzainburu jauna eta euskaltzainkideak, Gasteizko udaleko alkatea, Eusko Jaurlaritzako lehenengo lehendakariordea, gainerako agintariak, senideak eta lagunak, egunon guztioi. Duela hilabete batzuk nik inoiz espero gabekoa gertatu zenean, hau da, Euskaltzaindiak Euskaltzain izendatu ninduenean, sarrera hitzaldia nun egin behar nuen galdezka hasi zitzaizkidan ingurukoak. Ez zidaten galdetzen zertaz hitz egin behar nuen. Horrek bigarren mailako kontua zirudien. Sarrera hitzaldia non egin behar nuen, hori zen galdera. Tolosan, han jaioa naizen ezkero, Zalduondon, Gasteizen, ze aukeratu nuen esan beharrik ez dago. Jakin ezazue, pozez betetzen hauela gaurko ekitaldi hau ia 40 urtez bizileku eta lantoki izan dudan Gasteizko hiri maite honetan egiteak. Irakasleak euskalduntzeko irale programaren barruan ikasle eta bide erakusle izan ditudan 100 irakasle arabar gogoan nituela hartu nuen erabakia. Gogoan hartzeko modukoa iruditzen zait izan ere, Eusko Jaurlaritzak iazko martxoan plazaratutako 7. ikerketa soziolinguistikoak erakutsi ziguna.
Alegia, Euskaldunen ehunekoa hirukoiztu egin dela Araban 1981 ona. Neurri handi batean, ehunka irakasle hoien aleginari esker lortu da aurrerapen handi hori. Naiz ona etorri Hispaniola goletak altxor bila egin zuen bidaiaz hitz egitera. Beste ontzi bat izango dut gaur hizpide. Euskaltzaindiak aste honetan bertan plazaratu duen Noeren ontzia. Aurrena, egitasmoaren ezaugarriak aipatzen hasi baino lehen, azaldu nahi nuke zergatik erabaki zuen Euskaltzaindiak Noeren antzera jokatzea eta lehengo eta oraingo euskal testuak uholdetik salbatuko zituen ontzi bat egitea. Egun batez, konpainia on batean nengoela. Egun batez, konpainia on batean nengoela, ekarri zuen solasak, izan zen perpausa, ez zuela deusek ere hainbat kalte egiten gure gazteek euskararekin duten harremanerako, eta ez euskararen beraren etorkizunerako ere, nola hizkuntza bere gordinean irakasteak, arau, deklinabide eta aditz paradigma beldurgarriekin asaldatuz gaztetxoen burmuin, xamur, minbera eta delikatuak. Eta on zitekela Noe patriarkak uholdearen aurretik bezala ontzi bat egitea eta hartan jasotzea euskarazko ondare literarioaren alerik printzipalenak, esanguratsuenak eta ederrenak, haien bitartez ezagutu ditzaten gazteek gure aurrekoen bizimoldeak eta lanak. Konpainia berean deliberatu zen lehenbailen ekin behar zitzaiola lan horri, globalizazioaren uholdeak, mendizelaiak estali baino lehen. Axularren prosa dotorea utzi eta 21. mendeko hitz arruntetan esan da gure literatura ondarea erreskatatzea, edo zabalago esan da gure kultura ondarea erreskatatzea, hori zen erronka, eta bizirik iraunarazteko alegina egitea denborarik galdu gabe. Izan ere, egoerak ez du itxura guztien arabera gerotik gerora ibiltzeko aukerarik ematen. Gaizkiari gara akulturazio prozesu batean sartuta gaude, dio zurrumurru gero eta ozenagoak. Azken aldi honetan xuxurla hutsa zena zurrumurru ozen bihurtu da, gazte askok euskara jakin bai, baina ez dute erabiltzen. Horietariko batzuek ez dute euskaraz hitz egin nahi, ez dute euskararekiko atxikimendurik sentitzen, euskara arbuiatzen dute. Baditugu euskararen erabilerari buruzko datuak, baita zenbait gaztek euskararen aurrean duten jarrera motelari buruzko datuak ere, inkestetan jasoak. Atxikimendu falta horren arrazoiak aletzen hasi gabe, hezkuntza esparruarekin lotutako bi aipatuko ditut hemen. Euskal kurrikuluma ezartzerakoan erakutsi dugun ahulezia eta horrekin batera euskara eta literatura irakasgaian hizkuntzari eman diogun protagonismo erabatekoa. Salbuespenak salbuespen, ezkara ondoari euskal kurrikuluma ezartzerakoan hori dio zurrumurru ozenak eta hori da arazo egoera. Euskal Autonomia Erkidegoan azken 20 urteotan hezkuntza sailetik atera diren dokumentu garrantzitsu guztietan jasota dago derrigorrezko eskolaldiko eta batxilergoko irakasgaiek euskal kulturaren eta hizkuntzaren dimentsio espezifikoa txertatu behar dutela. Baina horretarako lehengaiak ikasmaterial duin eta egokiak behar dira. Sortu dira herri ekimenak hutsune hori betetzeko eta irakasleak edo mintegiak ere saiatu dira nor bere kabuz, baina euskal kultura lantzeko material didaktiko adosturik gabe jarraitzen dugu. Gainera, beste errealitate bat gehitu behartzaio horri. Dakizuen bezala, ikasleen eskuetara iristen diren testuliburu gehienak Euskal Herritik kanpo diseinatuak dira. Nahi eta nahi ez, Bernard Etxepareren hitzaurreko hitzak datoz gogora. Eta kausa honegatik euskara gelditzen da abataturik, humilaturik, ezein reputazio negabe.
inolako erreputaziorik gabe. Gaztelaniaren edo frantsesaren literatura eta euskararena elkarren parean ezagutzen dituzte ikasleek. Gaztelaniaz eta frantsesez egungo literatura ez ezik, klasikoen lanak edo lan horien zatiak ere irakurtzen dituzte. Eta euskaraz? Euskaraz ere lan garrantzitsuak irakurri ezean, euskaraz sortuak edo euskarara ekarriak, kultura sendo baten adierazpide gisa ikusiko dituzte gaztelania eta frantsesa. Euskara aldiz, hutsaren hurrengoa iruituko zaie, hizkuntza eskas eta txatxu bat. Soilik gure literatura ondarea eskolara eramanez lortuko dugu gainera, hurrengo belaunaldiek kultura literario komun bat izatea. Memoria literario komun baten beharra aipatu dut. Frantziako gobernuko hezkuntza ministerioaren programetan ere presente dago ideia hori. Espainiako hezkuntza ministerioko kurrikulumean berriz, memoria kolektiboaren garrantzia azpimarratzen da. Antza, gure artean kultur transmisioa deitu dugun hori, kezka zabaldua da gaur egungo gizarte globalizatu eta hiperinformatuetan. Hezkuntza sailaren kurrikulum dekretuan ere ageri da, honela adierazita. Talde identitateak, komunitateen barroko lotura kultural eta afektiboen ondorioz sortzen dira. Neurri handiagoan edo txikiagoan, ezaugarri berberak partekatzeak eta horiei lotuta sentitzeak kide izatearen sentimentu komun bat sortzen du. Horretarako, gazteek euskal komunitateko kide izatearen sentimentu hori izan dezaten, testuen korpus bat konfiguratzea funtsezkoa dela dio aipaturiko kurrikulum dekretuak. Hau da, funtsezkoa dela kultura ondarearen obrak korpus batean jasotzea. Behar horri erantzun nahian jarri zen abian, hain zuzen ere, Noeren ontziaren egitasmoa. Garai eta euskalki guztietako testu hautatuak jasoko ditu Noeren ontziak. Euskaraz sortuak edo beste hizkuntza batzuetatik itzuliak. Gaurko ortografiaz eta morfologiaz aurkeztuko dira, arretaz editatuta eta jatorrizkora jotzeko aukera ere eskainiko da. Argazki edo bestelako irudiak ere izango ditu, eta noski testu guztiak etiketatuta egongo dira erabiltzailea erraz iritsi dadin nahietara. Testuaren gaiarekin lotutako audioetara edo bideoetara jotzeko aukera ere izango du informazio gehiago nahi duenak. DBH-ko eta batxilergoko ikasleak gogoan hartuta diseinatu da batez ere webgunea, baina baliagarria izan nahiko luke unibertsitateko ikasleentzat ere eta baita euskaltegi zein hizkuntza eskolentzat, ikasmaterialak prestatzen diharduten berritzegun eta argitaletxeentzat, edota irakurketa plana hornitu nahi duten ikastetxeentzat. Momentuz, 6 ataletan banatuta egongo dira testuak. Historia, herri kultura, hizkuntza, literatura, ahozko literatura, gaurko gizartea eta abestiak. 170 bat testu igo ditugu orain. Udazkenean beste 40 bat igotzeko asmoa dugu. Eman dezagun, historia irakasle batek lehen mundu gerrari buruzko testu bat nahi duela gelan irakurtzeko. Bilatzailean lehen mundu gerra idatzi, klik egin, eta garai horri buruzko artikuluak, kronikak, testigantzak, abestiak, bersoak aurkituko ditu. Hizkuntza irakaslea euskararen historia soziala lantzen ari dela, berdin. Beraz, idazki mota asko genero guztietakoak jasoko ditu Noeren ontziak, ez literarioak bakarrik, elkarrizketak, testigantzak, gutunak, bando, panfleto edo mitin zatiak edota prensa artikuluak. Noeren ontziari buruzko azken oharrak. Testuei buruz ari naiz etengabe, baina testu ez gain, aipatu dut hau lehen eta zehatzago esplikatuko dut orain, gaiarekin lotutako ikonografiak ere
grabatuak, argazkiak, marrazkiak, mapak, grafikoak, garrantzi berezia izango du Noeren ontzian. Zenbaitetan irudi horiek ez dira testuaren apaingarri hutsa izango, baizik eta testuaren edukiarekin batera aztertu beharreko elementuak. Eta bestelako erremintak ere izango dira. Behin entzun nion ikasle bati, Mikel Leunda zuen izena eta du izena, teknologia irakaslea, euskal kurrikuluma txertatzeko erremintakutxa bat behar zutela bere irakasgaian, era guztietako tresnak izango zituena. Irakurgaiak, bai, baina baita bideoklipak, audioak, dokumentalak eta abarreren. Ideia hori aintzat hartuta, Noeren ontziko testu asko multimodalak izango dira. Esate baterako, linguae baskonum primitiaeren itzaurreko pasarte baten aldamenean, Imanol Epeldek arekin egindako Etxepare rap bersioa egongo da. Etxepare horregatik hartzen baitugu klasikotzat, haren hitzak rapeatu eta oraindik ere zerbait esaten diotelako gaurko irakurleari edo entzuleari. Eta gainera, horrez gain, Frantziako liburutegi nazionalaren funts digitalizatuetan galikan sartu ahal izango gara, Etxepareren liburuaren edizio originalaren kopia bakarraren irudiak ikusteko. Joan dira urteak, joan dira mendeak, eta ignorantziaren kontrako gerlak, jakintasunaren, humanismoaren aldeko lehiak, inoiz baino beharrezkoagoa dirudi garaiotan, sare sozialetako hotsak eta ardailak, mendizelaiak estaltzear dauzkan honetan. Gero eta beharrezkoagoa, halaber, euskarazko kultura produktuak erakusleiotara eramatea eta bereziki gazteen eskuetara. Gure literatura ondarea eta kultura ondarea oroar hurrengo belaunaldiei pasatu nahi badiegu, beharrezkoak diren baliabide guztiak jarri beharko dira hezkuntza komunitatearen eskura. Gero, horri, Etxeberriren entusiasmo miragarria gehituko diogu. Eskerrik asko. Pozik etorri naiz gaurko honetan zuen artera eta ez dago esan beharrik, esker honez. Ez da gutxiagorako, izan ere, beti izaten da pozgarri euskaltzain berri baten sarrera ekitaldira etortzea eta are gehiago sarrera hitzaldiari erantzun irazkia emateko ardura baduzu. Gonbita egitean eman zenizkidan arrazoiek ez zidaten ihesbiderik uzten. Profilantzeko ibilbide profesionala izanak omen gara, aipatu zenidan. Irakasle lanetan, urte askoan arituak, testugintzaren egitekoetan burubelarri jardunak, eima eta iraleko eginkizunetan eskarbendatuak biok, erantzi zenidan, nire erantzunak borobilduko omen zuela ondoenik zure hitzaldia. Egun, parekidetasunaren lorpena ate joka dugu, sekulako aldaketa ari da gertatzen akademia honetan. Azken bost, euskaltzain oso berrietarik 4 emakumeak zarete. Miren Agurmeabe, Castillo Suarez, Itxaro Borda eta zeu, asun. Behialako intxentsu usain eta sotana dantzaren ordez, zuen lanerako grina eta zorroztasuna izango ditugu bidelagun. Inork bestelako uste txarrik izan balezake ere, euskaltzaindian badakigu, ez zaretela hautatuak izan emazteki zaretelako, baizik eta zareten bezalako emaztekiak zaretelako. Trebeak, langileak, eragileak, konprometituak, ausartak, gazteak, aintzatetxiak, erreferentziazkoak. Aita bitxi egin nauzunez asun, enuke nahi, Aiton Amonek beren bilobez duten manera neurriz gorakoanari, baina zor diot neure buruari euskaltzain oso izateko uztartuak dituzun merezimenduak jendeari gogoraraztea. 62 urte dituzu, euskal filologian lizentziaduna zara, onenean hartu zaitugu euskaltzain dirako. 1962an Tolosan jaioa, euskaldun famili baten altzoan,
eta Urase izan zenuen Haurtzaroko eta Nerabezaroko herria. Zeuk eman dizkigutzu zeure hitzaldian garai hartako zertzelada batzuk. Beste batzuk nik hemen errepikatuko ez ditudanak, Euskaltzaindiaren webgunean daude jasota edota duela aste batzuk Garbine Ubeda kazetariak berrian eginiko elkarrizketa ederrean. Nik neure aldetik merezimenduak aipatzen hasita, eta esitu beharrez, 4 esparrutara ekarri dut zure kurrikuluma. Bat, irakaskuntza izan duzu ogibide, eta zeregin horretan besteak beste Gasteizko Iraleko irakasle eta Eusko Jaurlaritzako Eimako kide izan zara. Horrek esan nahi du, irakasleen irakasle izan zarela eta euskal kulturaren baratzean gutxi ibilitakoak zirenei gure historiaren eta literaturaren aberastasuna transmititzen saiatu zarela. Eimako kide izanik, euskarazko ikasmaterialgintza ere gertutik ezagutzen duzula, 11 testu liburu eta eskola material sakon ezagutzen duzula alegia. 2. Literatura ere arrimatu zara. 2 lan bikainekin, 2 saiakerarekin. Horietan, Ameriketako mendebalde urruneko euskaldunei buruzko berriak eman dizkiguzu ezagutzera. Lehenengoan, Far Westeko Euskal Herrian, haien ondare idatziaren berri eman zenigun. Eta bigarrengoan, Kaliforniakoak, Kaliforniaren aurkikuntzan eta kolonizazioan euskaldunek izan zuten parte hartzearen berri. 3. Itzulpenen mundua ere zeurea duzu, itzulpen literarioa zehaz esan da, ez alferrik itzuli baitituzu euskerara, besteak beste, William Faulkner, Patricia Highsmith, Robert Louis Stevenson, John Steinbeck eta Carson McCullers, edota Bernardo Atxagaren lanak gaztelaniaz jarri. Esango nuke Euskal Letren Errepublikan batez ere itzultzaile gisa zarela ezaguna. 4. Editore lanetan ere ibili zara, bazabiltza. Lehenik eta bereziki Bernardo Atxagaren, Irazuren, deitzen diozu moduan, liburuekin, baina baita Kepa Altonagaren liburuekin, Joseba Sarrionandiaren liburuaren batekin, Anariren poema liburuekin, Euskaltzaindiaren Erlea aldizkarian editore ere zeu izan zindugun ura martxan izan zen urteetan. Badakigu beraz, nondik zatozen eta nolakoa duzun eskarmentua. Eta igerriak gaude, baita ere, nolakoa duzun ardura. Euskaltzaindiaren dokumentuak aztertzen txintxo eta aktiboki aritzen baitzera, zeure ekarpenekin. Ziur nago horretan jarraituko duzula gerora ere. Zenbait jenderen ustez, aipatu ditugun alor horiek bakarrik dira Euskaltzaindiaren egitekoak, kontu akademiko horiek eta ez gehiago. Noren ontziaren eta gisakoen proiektuek ez dute hizkuntza akademia baten ardatzean eraginik haien ustez. Bigarren mailakoak dira, periferiakoak. Enaiz ni iritzi berekoa. Gogorak dezagun Euskaltzaindiak era horretako lan periferikoak lehendik ere egin izan dituela. Batzuk aipatzearen, akordura akarditzagun garai bateko bertsulari txapelketak antolatzea, edo euskalduntze eta alfabetatze programak abiaraztea, edo euskararen tituluak D, B, ega ezartzea, edo azkenaldiko irailekoak poesia jaialdiak antolatzea, eta euskararen gogoetagunea egitasmoa abian jartzea eta bar. Tinko eutxi ez ezik, periferiko, deituriko horrelako proiektu gehiago sustatu behar lituzke akademiak. Testuinguru horretan kokatu behar genuke horren bestez, Asunek gidatzen duen Euskaltzaindiak aurten abian jarritako testu bildumaren proiektua ere, Noeren ontzia izenarekin datorren proiektua hain zuzen. Pozgarria da niretzat Noeren ontzia proiektua Elgoibarko Euskara Mintegian testu liburuak egiten hasi ginenean duela 29 urte izan genituen helburu berberekin datorrela jakitea eta ikustea. 2 helburu nagusia aipatu ditu Asunek. Horretan saiatu ginen gu ere orduan. Bat, gure aurrekoen ondarea eskolara ekartzen eta ura ikaslei transmititzen, eta 2, irakurmenaren gaitasuna lantzen eta irakurmenari gustua hartzera bultzatzen. Pozgarria da niretzat beraz, gure garai hartako intuizioa eta Noeren ontziaren helburuak parean doaztela ikustea. Bigarren gogoeta, literaturari protagonismo handia ematen dio proiektuak eta bide erakusle aparta izateko itxura du. Hemen ere Asunen hitzak baliatuko ditut. Hitzaldian esan du euren amak
Zuzentasuna baino gehiago eskatzen ziola hizkuntzari, eta hark kalitatearen tamaina ederki esana dago. Esaldiarekin epaitzen omen zuela, artista zuen ama, azuen. Ederki esate horren harira, adibideak eman behar eta testu batzuen pasarteak ere eman ditu asunek. Pedro Mario Tainok txepetxari eskenitakoak, Julian Alustizak Zumarragako Sagazpe baserriko aitonari jasotako kontakizuna beste. Halakoak behar dira eskolan, izan ere, inor gutxik jarriko du zalantzan, eskola garaia dela, hizkuntzara eta literaturara arrimatzeko eta zaletzeko garairik egokiena. Hirugarren gogoeta. Kezka eskolaren jardun bidean, izan ere, kezkak sortu du Noeren ontzia proiektua. Kezka serioa agertu da asunek gure gaurko Euskal Eskolaren emanean eta maneran, eta eskolaren geroan. Kesu da eskolako jardunbideaz, erren ikusten dugura, eta klarki adirazi ditu arrazoiak, ona hitzezitz, haietako batzuk. Zurrumro bateko mendio, gaizkiari gara, akulturazio prozesu batean sartuta gaude, konstatazio bat. Gazte askok euskara jakin bai, baina ez dute erabiltzen. Horitariko batzuek ez dute euskaraz hitz egin nahi. Ez dute euskararekiko atxikimendurik sentitzen. Euskara arbuiatzen dute. Hizkuntzari, gramatikari eman diogu protagonismoa. Hizkuntzan jarri dugu, indar guztia, beste guztia ahaztuta. Euskara ondoari euskal kurrikuluma ezartzerakoan. Ez da irakasleen eskura jarri ikasmaterial duin eta egokirik. Euskara ondoari. Eta hori egiaztatzeko, aski da gure eskola, ikastola eta institutuetako euskara eta literaturako maisu andereñoen ilusio falta eta nora eza ikustea eta nabaritzea. Euskararen gramatikak eta literaturak 10% baino ez du balio hautaprobetako euskararen azterketaren konputuan. Askoz gehiago baloratzen dute gaztelaniazkoan, zergatik. Maisu andereñoi eguneratzeko bide erosoagoak eman behar litzaizkieke. Gaur egungo euskara estandara ez da duela 30 urtekoa. Asko zehaztu dira ari buruzko kontuak azken urteotan, baina irakasle asko ez da horretaz jakitun. Irakas moduak ere aldatuz doaz oroar. Maisu andereñoak ez daude nahi bezain prestaturik literatura erakusteko. Tabar. Arrazoi horiek eta ipatu gabe geratu diren beste hainbatek, orain arteko eskola jarduna berrikusi eta birformulatu beharra erakusten dute. Euskara eskolara eraman dugu, baina eskola ez da euskaldun du. Are gutxiago euskaltzaletu. Eta guk ikasle euskaldunak ez ezik, euskaltzaleak ere behar ditugu. Eskolak duen erronka handia da, oso handia. Paradigma aldaketa handia datorreta. Hizkuntza minorizatu bati, auzo hizkuntza ahal guztidunek eragiten dizkioten AGez gain, 21. mendeak berekin dakartzan aurrerapenak eta arriskuak, aurkiak eta influentzuak ere ezin ahaztu. Globalizazioa, digitalizazioa, adimen artifiziala, irudiaren erabateko nagusitzea, gizarte modle individualistiagoa, horien aurrean ezinbestekoa da hezkuntzan eztabaida sustatzea. Beharrezkoa irakaskuntza metodoak albait azkarren birplanteatzea. Eta gero zuri asun, ohorea eta errekonozimendua jasotzen ari zera euskararen alde egin duzun lan bikainarengatik, baina ez ahaztu zein diren jasotzea zauden diplomaren azken hitzak. Eta geroko lanen pizgarri. Hasita zaude geroko lan horietan, hala jakinarazi diguzu zure Noeren ontzia proiektuaren berri ematean. Zorionak beraz, berriro ere asun eta urte askoan. Ongi etorri, euskaltzaindira. Nik arregiten duzu, oi suspirarekin. Nik arregiten duzu, oi suspirarekin. Kontsolaturen zira, oi denborarekin. Kontsolaturen zira, oi denborarekin.
Euskaltzaindiaren xede eta helburuei eta euskaltzain izateari dagozkien eginkizunak zintzo eta leialki beteko ditudala neure hitza ematen dut. Zin horren seinale eta ezaugarritzat, hemen duzu zure agiria, aitortzen zaituena euskaltzain oso moduan, eta eskatzen dizuna geroko lanetan ere euskaltzaindia ez ahaztea. Horrekin batera, baita ere, domina, etxean gordeko duzuna, testigantza osoa emango dizuna, eta nola ez hemen duzu bestelako testigantza, guztiok erabiltzen duguna euskaltzain osoek, generako ekitaldietan.